gaurko bigarren errezeta. Nola izena du gaurko gure plater honek? Gaurko errezeta izanen da usoa. Osoa? Usoa hasiko da orain, eta orduan ongi da Preste egongo ikustea gea, nola prestatzen aldiren. Bai. Eta nik eginen dut usoa onjoz eta gibelez beteta. Beteta. Gero salsa bat eginen dugu, ardoarekin, eta gero pure eta onjoekin presentatuko dugu. Oso ondo. Lehen da bizi, osagaiak esango dizkizuet. Hemen usoa, luma eta guzti, hemen usoa, lumi gabe, ontxoak, iruilarra, tomatia, porrua, tipula, baratxugila, irina, piperbeltza, hemen azketa badakau urrakin, gibela, bai bere gibela eta baita oilaskoaren gibela, esne gaina, koinaka, eta gero patatak, ia erdi egosita. Listo. Esan ditut, osagai guztiak, azteko prest. Hasiko gara luzeena egiten, orduan... Luzeena izango litzake igual lumatzia, baina kasu honetan batekarri du lumatuta. Hori egina da, Orduan, lehenbiziko gauza, hasiko gara... Eskertzen da, lumak enduta ekarria. Baita. Hasiko gara usoari ezurra kentzen. Oso ondo, bai. Ezurra kentzen, eta gero beteko dugu. Eta ezurra horrekin eginen dugu salsa. Bai, zabaldu ingo irekiko dugu? Hola da. Vale. Saltza hori bere fondua, bere salda... Ardoarekin, orduan salsa fuerte bat izanen da. Fuerte, iluna. Korpus duna, indartzua. Bai, eizak hori, eizak bihar du saltza arduakin laguntzia. Gusto potentea emateko. Pixka delikatu bat egiteko, egia da. Bai, baina badezu habilideza. Baina, gero ikusentzuleak hori eskatzen aldute saltzen duen ari egiten aldion. Eta pazientzia pixkatekin egiten alda. Oso ondo, badako pazientzia, demorare bai. Hartzea. Hau segitu behar da kanita txiki batekin, ezurran kontra, hola, araskatzen, eta pixkana, bat dena etortzen da. Ondo izan. Oso ondo. Lumatziak badu bere lana, eta orain, mamila eta ezurra, bakoitza bere aldetikan ipintziare bai. Bai. Pero gauz onak egiteko baitu bere lanak ere. Hori da bai. Baina gu honean gauza onak egitea etorria. Espero dugu. Espero dugu. Onakin eta gaino gustokoak izatea. Hemen esaiatu behar da hor kanpoko azala hori ez da ustea. Bai, gero horrek itxitzeko orduan lotzen gaitu. Hori da. Hori da. Zailena hori da. Bai. Gero hau zeitxiko dugu. Zera, jostorrotzatari jakin? Ez. Parillo bat edo bizartuko ditugu. Oso ondo. Azkenengo ezurra, bukaeran gaude. Kasi, azken txampa. Azken txampa. Ni laguntzeko prez, baino uso bat dakagunez, beak indezala. Hobeto, ni baino hobeto. Ale. Frantzesek esaten duen bezala honi ba. Zaie. Egina. Hor dugu, mami alderdi batetikan. Salda jartzen dugu martxan, bitartian. Esartzen dugu olio pixka. Bai. Lehenbiziko gauza hau izanen dago, hausten dugu pixka bat. Oliba pixkat. Bai, nire kontu. Hemen txekarko da. Oliba olioa, hemen dut. Ez, hemen egiten dugu saltza. Hau berotzen dugu lehenbiziko. Hori jarri martxan, bai, martxan dago. Oliba pixkat. Berotu ongi. Bale, nahiko. Hau uzten dugu aparte. Bale. Beteko dugu. Hemen garbilen egingo izun daren bazu tipula. Bai, hau tipula puska lodietan moztu, Oso ondo, bai, nire kontu. Porrua puska lodietan ere. Baita ere.
Odolakin zikindu gabe. Bueno, gero hor dalan astuko da baina. Dena nasia dago gero, Dena nasien dago, bale. Hau, atope jartzen dugu. Horlako zatitan ondo, ezta? Ondo. Perfecto. Sartu behar da. Oso ondo. Oso ondo. Hemen, egurrezko tramankulua. Uzten dugu ongi gorritzen hori. Bai. Piskat kolatzeko eta horrek saldari gusto emateko. Beltzatzen bada piskat ez du importaz. Ez du importaz. Tipula ere beltzatzen bali bada, koloreak... Jo, lagundu iten dugu Kolorea ematen dio bai. saltsari. Hau badoa. Hau badoa. Eta hor egiten duguna da, flanbeatu pixka bat koinakarekin. Oso ondo. Sua behar dugu. Bai, banoa, txika garbituko dut. Koinaka eta zuek iparraldean armainaka ere bai erabiltzen duzu? Armainaka erabiltzen dugu asko saltsetan bai, egia da. Beste gusto berezi bat badu ere bera. Hori da. Zuzen hor hasi da kolatzen ongi. Bai. Sua prestatuko dugu. Ekarri aldezu zua. Bai. Oso ondo. Zua patrikan eukitzia erretzaile izango zazu. Sua beti behar du zukaldean, orduan. Bai. Zuzen dugu pixka berotzen. Bai. Ez du hartzen. Guan bai, ikusi. Ba, pixket ikusi dut, Listo, bai. Hartu du pixkat. Bai, nik pixket ikusi dut, bai. Kamarak ezak eta harrapatu du, baina... Koinaka txarra izanen da. Erregabe. Alkohol gutxi? Alkohol gutxikoa. Armainak ekarri bertzin dut zukandikan. Gusto pixkat ere behar du koinakak, ez da dena erre behar. Orduan hor, botatzen aldugu orain porrua. Hemen, rez? Puska hundietan, gero ez dugu ezer errekuperatzen hortik, baizik saltsa. Filtratuko dugu gero. Tomatea. Tomatoa kasu honetan zuritu gabe. Zuritu gabe, zutik hor ere berdin da. Hor errekuperatuko dugu bakarrik salda. Tomatea eta baratxoki puska bat. Zurituta? Zuritu gabe ere. Zuritu gabe baitare. Oso ondo erditik handi hola pixkat. Hola guztatuta. Azalda guzti kasu honetan. Uzten dugu pixkat dena gorritzen. Bai. Eta gero bustiko deu? Ardoarekin. Urteko ardua nahiko? Erriosako urteko ardoa. Perfecto. Saltsak egiten direnean ardoakin, importantea dira ardoa kalitatezkoa izatea. Bota jesu hemen. Hor ardoa botatzen alda, gero reduzituko da ongi. Botella erdia esarri diot. Botella erdia saltzantzako eta beste botella erdiak jo guk. Egarri bali madugu, ikusiko. Hori. Bueno, bitartean, hau jarriko dugu berotzen. Oso ondo, hau da patata. Hau pure egiteko gero. Vale. Eta zuraldetik hasten altzira onjoak prestatzen. Puska txikietan. Ni laguntzeko prestatzen. Hau txukunduko izut. Hau beteko dut. Bai. Taula gainean jarri, garbi. Hola, oso ondo. Eta oan, nik ontxoak ebaki behar ditut. Orduan, uso hau gatzatzen dut pixka bat, barnetik. Itxura honeko ontxoak. Gatza eta piper beltza. Aizu, ontxoak nola nahi dituzu txikitzia? Puska txikiak. Txikiak. Enborra eta txapelak eta... Bai. Honela eta gero txiki. Lauki txikitan? Pixka ez, pixka eta hundiago. Hundiago, horrela. Hola, hemen txiki-txikiak egiten duzute uste etoñoan. Normalki ikusteko moduan, bai. Eta bordele aldean eta hundio. Buruak osoak egite dituzte. Osoak. Hemengo jendentzat sobera hundia da. Hau badoa. Usaia ere, bai? Guk usaintzen dugu. Hemen onjoak egiten ditugu. Eta ni hasiko naiz usoa betetzen. Bai. Esango dut,
Zango dugu, berriz gogoratuko diogu entzulei, hemen zer dauden. Daude urrak, zati txiki hobedia urrak, txikituta, xetuta, bai. Eta gero ontsuak badituzte. Ondjo puska txiki batzuek. Txiki batzuek. Usoaren gibela. Eta laguntzeko indartzeko oilaskoen are sartu dio. Pixkat kantidadea handitzeko oilaskoen gibela. Hori dena nasi eta egosi. Justu zartagian pasata, Gero uzten da ozten. Eta orduan hartzen dugu masa hau. Hor betetzen dugu, izten dugu. Eta hau lotzeko gero. Olioakin salteatuko ditut. Bai. Oso ondo, segi, zer. Oso ondo. Hemen salteatu, ezta? Pam, gorritu. Oso ondo. Horrela itxi, talabean sartuko dugu. Itxi. Olako kasur batean sartzen dut. Bai, lurrezko kasuela batean. Olio tantarekin. Olio tanta bat. Eta labean. Eta labera. Ondo, labea prest sartzeko. 180 gradutan ondo? Bai, ondo. Ordu laurden bat. Hola. Kanpokoa egosteko, zetik hor usoa gordinek da. Gero barnekoa egin da daukagu. Tordan temperatura hartu ezan. Barnekoa berotu eta usoa egin. Oso ondo. Hemen saltza orain eginen dutena da, filtratu pixka bat. Filtratu, hemen daukatatzean. Eta utzi erreduzitzen pixka bat gehiago. Oso ondo. Hor barnean bat dena gusto hori hartu du. Barazkien gustoa, usoan gustoa. Etxun. Jarri hemen gainean. Hau botatzeko da. Hori da bai, baina eramateko txukun. Oso ondo. Hau listo, ateako ditut ontsuak. Beste pixka-pixkat pitzin bat utzi. Bai. Bale ba. Saltza prest dugu. Saltza prest, orain purea. Orain purea. Ordan pureari urak entzen diogu. Bale, hemen dauka txino bat, etorri zu kazuelakin. Urak endu. Oso ondo, txoina. Berri sartu hor. Berri sartu hemen. Hemen egozi ditugu patatak. Iepa. Esne gain pixka botatzen dugu. Zondo. Eta bigun-biguna dauzkagu hemen patatak. Bai. Eta hori gozu zapaldu, ez da? Zapaldu. Batzuetan ongi da zapaltzea. Puska batzu gelditzen badira ere. Patata freskoa da. Eta horako tresna batekin egiten dira zapaldu. Hori da. Zondo. Nik uste dit ontxo hauek ateatzeko prest daudela. Hale ba, atera. Aterako ditut. Platertxontara. Azken saltuak eta barrura. Bat beha itzater hori, Ongi. Ongi kasi duzu. Ongi. Gatzatu dituzu pixka bat? Ez. Listo, gatzatuta, Hale. Piper beltza ez, ezta? Bota piper beltza bat, Usoakin ongi doa piper beltza. Horra ezkoleta ez dugu erabiliko, Ez da ere ez abusatu behar, gauz honetaz. Piper hautza, piper beltza hautza, eta ontsuak listo. Hale, etxeko purea prest da. Usoak enduko dut, lumadun osoa. Ez dugu behar. Eta orain zuk dakazu purea listo, eta nik aterako dut usoa labetik. Ze kolore harra duen. Beroa. Hemen txe. Eta orain, platera zuzenian, ez da? Hale ba. Itxoin pixka bat. Plater hortan baditugu 3 parte. 3 parte. Orduan, aziko usoakin, erdikoan, usoa. Erdian jarriko dugu. Hori da bai. Hone palilloak kendu dizko? Bai. Bai. Hemen kenduko digu orain. Hori da. Bat. Eta bi. Oso ondo. Ontsuak, aldamenean. Purea. Eta ontsuak. Edo ontsoa eta purea, nahi zuzuen bezala. Zuk puri hemen eta nik ontsuak hemen. Noski horako platerak egiteko etxeko purea egin behar da, patata freskoarekin. Hori da.
Baina denbora ematen digu, Bai, eta gero guztua. Hori da, guztua. Saltzein bitartian, lumatu bitartian. Karo, gauzazkin berdia eta bitarte horretan patatak egozten utzi. Bakarrik egiten dira. Eta orain saltza. Hemen da saltza. Uste nola loditu da. Gorputza hartu du. Oso ondo. Gainetik bakarrik anola, ez? Gainetik. Gero askotan jartzen duen txiki bat, nahi baldin badu baten gehiago bota, hori hobeto da, ez dana pila bat jarri gabe. Hori da, finean. Bakoitzen aukera. Bakoitzen aukera. Gure aukera, hau. Are ba. Hemen dugu, gure gaurko bigarren platera. Zoa, patata puriekin eta ointxuek salteatuta. Gozo-gozoa, itxura honekoa. Eta orain daztatu egingo dut? Ale ba. Ale ba. Obligatua zira? Bueno, obligatu da eta gustora egiten dut, Ongi ba. Bai. Hemen, lehen da bizi. Barnekoa. Oso gozoa, Badu koinakan indar hori, Osagai guztiak, beharrak. Primerakoa, mundiala, eta frantzesez nola, frantzesez, iparralde nola izango oso goxua, oso ona. Oso ona? Oso ona, gure bezala. De puturu? Oso ona. Gure xefaren azken ukitua. Usoa lumatu eta ezurrak kendu. Ardo saltza, tipula, porrua eta usoaren ezurra. Koinakaz garrestatu. Betegarria prestatzeko, ontxoak, urrak, usoaren eta oilaskoaren gibela. Usoa betegarriakin bete eta hirugilarrarekin lotu. Labean zartu. Patatak egozitakoan esnegainarekin purea egin. Ontoak salteatu. Azkenean, osagai guztiak bat egin.